Baltzen egiten pelikulak egiten dituztenek gidoia osatzerakoan eta filma muntatzean ikusleen behar fisiologikoak oso kontuan izaten dituztela. Eta behar fisiologikoak diogunean, batez ere gizaki orori eragiten dion premia bati buruz ari gara. Pixa egitea. Hollywood konturatu zenean ikusle askori film baten erdian etortzen zitzaiela beren barne produktu gordina usteko beharra, eta komunetik bueltan historioaren une garrantzitsu bat galdu zutela, ba, zerbait egitea erabaki zuten. Zinemaren industriak urtetan gordeta eduki duen sekretua da. Inon idatzi ez den arau bat. Behar bada, arraro sentituko zinateke jakingo bazenu, hainbeste gustatzen zaizun pelikula klasiko horretan ere, egileak zure maskuriaz akordatu zirela momentu batez. Kontua kontu, film guztietan salbuespenik gabe betetzen den araua da. Ikusleari 3 minutu ustea, bada ezpada, komunera joan dadin. Ezer gertatzen ez den 3 minutuko tartea, sekreturik, konfesiorik, estandarik, hildakorik gabeko 3 minutu. Baina esan dugu, gai hau sekretu xamarra da eta beraz, gauza batzuetan hainbeste aurreratu dugun garai hauetan, komunera joateko aretotik irtetea erabaki transzendental xamarra da oraindik ere. Ez dakizu, bueltatzen zarenerako mundu guztia ez ote den ariko esaten Bruce Willis hasieratik hilda zegoela edo Darth Vader Luke Skywalkerren aita dela. Ba, Andre eta Jaunok bukatu da pixa egiteko gogoak zalantza izugarri horiek sortzen zizkigun garaia. Eta bukatu da rampi.com webguneari esker. Euskaraz korri pixa egitera itzuliko genuke gutxi gora bera. Interneteko atari horrek film bakoitzeko minutu utxalenak zein diren jakiteko aukera eskaintzen dizu. Pelikula ikustera eseri eta pixa gura sartuz gero lasai atera alizateko ezer galtzen ari etzarela jakinda. Adibide bat, ez dut ikusi oraindik, baina rampi.comi esker badakit Coen anaien True Grit ikustera joaten naizenean 43. minutuan ezer gertatuko ezten tarte bat hasiko dela. Beraz, hemendik aurrera badakizue, zineman Coca-Cola baso handiena hartzerakoan zalantzarik eduki nahi ez baduzue, sarrerak erosi aurretik bota bizta izo bat duegunari. Pelikularekin gozatzen ez baduzue, behintzat ez da izango komunera ezin joan da sufritzen ari zaretelako.